Euskal Herrian bizi ditugun garai historiko hauetan, demokraziaren eta askatasunaren ateak behingoz irekitzeko gogoa erakusten du euskal gizarteak. Denon artean, independentziari argi berdea pizteko gogoa. Independentziaren aukerak, Euskal Errepublika independienteak inoiz baino jendartearen atxikimendu handiagoa du, inoiz baino lorgarriagoa da, eta ganera, inoiz baino beharrezkoagoa da alde politiko, ekonomiko zein kulturaletik begiratuta. Jadanik, Espainia eta Frantziarekiko dependentziak, inposaketa eta hondamendia besterik ez dakar gure herriarentzat. Baina denon artean, egoera eraldatzeko, gai garela barneratzeko ordua da. Independentismoaren indar guztia argitara ateratzeko garaia da. Ikustezina baita oraindik, maila handi batean. Alternatiba independentista Euskal Herriko herritar guztien etorkizunerako erreferentzia gisa agertzeko garaia da. Proiektu independentista bere pisu guztiarekin maiganean jartzeko ordua da. Jauzi erraldoia egiteko aukera historiko baten aurrean gaude, eta geure esku dago independentiston esku. Dana posible, bentan bakoitzak geure konpromisoa, geure gain hartzen badugu, geure alea emoten badugu, antolatzen bagara, eta Euskal Herriaren independentziaren aldeko auzolan izugarria martxan jartzeko lanean gogotsu parte hartzen badugu. Pauso bat aurrera egin eta gure herriaren independentziaren aldeko aktivista bilakatzeko unea da. Independentistak sareak Durangon Euskal Liburuta Disko Azoka ospatzen den egunetan informazio maila jarriko du azoka barrutiaren kanpoaldean. Bertan sarearen ezaugarriak, jarduera eta egitasmoak ezagutzeko aukera eskainiko zaio jendeari eta era berean, sarekide egin eta independentziaren aldeko aktivista bihurtzeko aukera izango da. Mugimendu independentista edatu eta sendotzeko izugarrizko alegina egiten ari gara eta Durangora doazen independentista guztiei gure maitik pasatu eta sarearen izena emoteko deia egiten diegu. Sarean parte hartzeko deia egiten diegu informatzeko eta formatzeko, hausnartzeko, ekarpenak egiteko eta eztabaidatzeko, antolatzeko eta mobilizatzeko, gehitzeko eta metatzeko, irabasteko. Azken finean, denon artean herri hau bere buruaren jabe izatea lortzeko, geure esku dagoelako.